Ipuin hau, antxinan gertatu zen. Azeriek, sugeek, zakurrek eta animali guztiek eta belarrek arbolek hitz egiten zutenean. Ni zuaiz zahar bat naiz. Enarak alde batetik bestera igarotzen, 84 aldiz gutxienez ikusi ditut. Nere itzala, udan oso atsegina zen. Udazkenean berriz hainbeste aldiz ostoa galdu ondoren, azkenean betirako ostorik gabe gelditu naiz. Eguzkia, hodeiak, ilargia eta izarrak nere lagun ditut. Gazte nintzenean, huraxe bai garai ederra. Gizonek orain baino gutxiago hitz egiten zuten. Abereek berriz, orain baino gehiago, haietzek bai garai ederrak. Harriak nere lagunak ziren, eta askotan nerekin jolastu ziren. Eta egun zoriontxo haietako batean, gure Jacinto bere txaldeko artoak ikustera abiatu zen. Eta baita oso pozik gelditu ere artoen itxura ederra ikusi eta gero. Halako batean ordea, mesedez! Lagun idazu gizon! Mesedez! Nor deitzen nau? Ez dut ezer ikusten. Hemen nago! Mesedez! Umeok, zer bai ikusten alduzue? Bai. Aiba, ba aldakizue zer den? Sugea. Sugea. Zer gertatzen zaizu? Harri honen azpian sartu naiz eta ezin naiz atera. 3 egun daramate hemen. Gozeak nago, oso goze naiz. Atera nazazu hemendik. Bai, lagunduko dizut. Ez. Mesedez! Bai, lagunduko dizut. Ez. Mesedez! Bai, lagunduko dizut. Ez. Laguntzen badidazu, merezi duzun bezala ordainduko dizut. Aizu, baldakizu ez nagoela oso pres, zu hortik ateratzeko. Mesedez! Eta gero jaten banauzu, hain handia zara, beldurtu egiten nauzu. Aizu umeok, zuek zer egingo zenukete nere tokian bat zeundete? Atera bai ala ez? Bai. Zuek ba aldakizue zeinen handia den. Eta zuek baldakizue 3 egun daramadala jangabe? Bai. Eta jangabe ezin litekeela bizi? Bai. Eta harri honek lehertu egiten naula? Bai. Orduan gizon, atera nazazu. Ez. Ateratzen banauzu, merezi duzun bezala ordainduko dizut. Bai. 6 untzi eta ardia emango dizkizut. Bai. 6 untzi eta ardi haundi bat emango dizkizut. Beno, konforme. Nere etxeko Andrea bai posi jarriko dela jakiten duenean. Eta orduan gure Jacintok
Sugea mingainetik hartu zuen eta tiraka hasi zen. Emetik ez! Mitik ez! Mitik ez? Ez, Kontxo! Beno ba, Eta orduan gure Jacintok sugea lepotik hartu zuen eta tiraka hasi zen. Lepotik ez! lepotik ez? Ez, lepotik ez! Beno ba, Eta orduan gure Jacintok sugea burutik hartu zuen eta tiraka hasi zen. Ai! Burutik ez! burutik ez? Ez! Burutik ez! Nondik ba? Lehenengo harria jaso behar duzu, bestela ezin naiz irten. Gure Jacinto horrazi zen indarka harria altzatzeko asmoz. Baina alperrik. Azkar! Itxoin pizka bat. Mugi? Itxoin pizka bat, Kontxo. Venga! Itxoin pizka bat. Ezin dut. Umeok, zuen arteko indartzuenak lagunduko aldit. Bakelak ez, Egia esan, ez dakite hemengo aurrak nolakoak diren. Motelak edo indartzuak. Indartsuak. Nola? Indartsuak. Ia ba, indartzuak zareten ala ez. Atz bat jaso aldezakezue. Bai. Hiru esaten dudanean, 1, 2, eta 3. Ondo? Eta esku osoa jasoko bazenute. 1, 2, 3. Oso ederki. Guazen badenok alkarrekin harria jasotzea. 1, 2, eta 3. Orduan bai. Orduan Jacintok harria altza zuen eta izugarrizko zuge luze bat altza zitzaion poliki asmotzarrez inguratuz. Jango zaitut! Zer egin behar duzu? Jan egin behar zaitut, nerea zarata! Eta zuk emandako hitza. Beteko dut, esan dizut, merezi duzun bezala ordainduko dizudala. Eta hori alda ordainketa egiteko era. Bai, ondo egindako gauzek ordainketa txarra merezi dute. Bai zera, ondo egindako gauzek ordainketa ona merezi dute. Ez, ondo egindako gauzek ordainketa txarra merezi dute. Ez, ondo egindako gauzek ordainketa ona merezi dute. Gisa joa, non ikasi duzu horrelako astakeria hori? Astakeria? Hori mundu guztiak daki. Oker zaude. Bai zera, ondo egindako gauzek ordainketa ona merezi dute. Ordainketa txarra. Ordainketa ona. Txarra. Ona. Txarra. Ona. Txarra. Ona. Txarra. Ona. Ia, neska mutilen iritzia jakin nahi dut nik. Ia, neska mutilok, ondo
ondo egindako gauzek ze ordainketa merezi dute? Ona. Txarra! Ona. Txarra! Ona. Txarra! Ona. Txarra! Ona. Txarra! Ona. Proba bat egingo dugu. Aurrena hemendik pasatzen diren hiru bizidunei galdetuko diegu ondo egindako gauzek nolako ordainketa merezi duten beren ustez. Eta haiek esandakoa egingo dugu. Konforme? Konforme. Nik irabaziko dut? Zuk ez duzu irabaziko. Nik irabaziko dut? Zuk ez duzu irabaziko. Bat, biru, lau, bost, sei, zazpi, Euskaldunak irabazi, bai, bai. Bat, biru, lau, bost, sei, zazpi, zuge honek irabazi, bai, bai. Bat, biru, lau, bost, sei, zazpi, Euskaldunak irabazi, bai, bai. Txakur bat dator. Berari galdetuko diogu. Hemen nago ni txakurtxo laguna, hemen nago ni txakur txikia. Hemen zaitugu txakurtxo maitea, hemen zaitugu esan egia. Hemen nago ni txakurtxo laguna, hemen nago ni txakur txikia. Hemen zaitugu txakurtxo maitea, hemen zaitugu esan egia. Aizu! Zer? Galdera bat. Ondo egindako gauzek ze ordainketa merezi dute? Txarra! Zergatik? Begira, 10 urtetan nagusiaren lanpila bat egin dut. Mendira joaten ginen nagusia eta biok ardiekin. Pintxo gora! Pintxo ona! Baina orain, zaharra naiz, eta ezin dut hainbeste lan egin. Eta baldakizu zer egin duen orain nere nagusiak? Bere etxetik kanpora bialdu nau. Ez. Ondo egindako gauzek, ordainketa txarra merezi dute. Bat eta utz. Nik irabaziko dut? Zuk ez duzu irabaziko. Nik irabaziko dut? Zuk ez duzu irabaziko. Bat, biru, lau, bost, sei, zazpi, Euskaldunak irabazi, bai, bai. Bat, biru, lau, bost, sei, zazpi, zuge
Euskalduna, irabazi, irabazi, bai, bai. Bai, Astoa dator. Berak esango digu bai. Hemen nago ni astotxo langile, hemen nago ni asto indartsua. Hemen zaitugu, astotxo maitea, hemen zaitugu, esan egia. Hemen nago ni astotxo langile, hemen nago ni asto indartsua. Hemen zaitugu, astotxo maitea, hemen zaitugu, esan egia. Zuk oso burutsua eta bizkorra dirudizu. Ondo egindako gauzek nola kordainketa merezi dute? Ostiko pare bat. Tira ba, astakeririk ez esan. Kontxo, hor altzaudezu, Posten naiz. Bai. Iritzi hori ez da nerea ez. Ez, Ala ematen zuen. Bai, bazergatik. Astakeri haundi bat zelako. Gizon batena da. Beida, asto eder bat dut esaten zuen nere nagusiak gazte nintzenean. Eta orain, zahartu naizenean, gaur goizean ikuluko atea iriki ondoren, tira, 3 makilkada eman dizkit eta berriz ez etortzeko esan. Ez, ondo egindako gauzek ordainketa txarra merezi dute. Ai. Bi eta utz! Ai. Nik irabaziko dut? Zuk ez duzu irabaziko. Nik irabaziko dut? Zuk ez duzu irabaziko. Bai. Ez. Bat biru lau, bost, sei, zazpi, Euskaldunak irabazi, bai. Bat biru lau, bost, sei, zazpi, zuge honek irabazi,
Jacinto, ikusten duzun bezala, irabazi dut. Jango zaitut. Itzaron pixka bat. Hirugarrenak ia zer esaten duen. Alferrik da, denek gauza berdina esaten dute. Jango zaitut. Itzaron! Zertarako, Nola? zenbat eta lehenengo jan, denentzako hobe. Jango zaitut. Ez esan dizut. Hiru bizidunei galdetzea erabaki dugu. Zuretzat okerrago izango da. Nik irabazi dut. Zuk ez duzu irabazi. Nik irabazi dut. Ez. Zuk ez duzu irabazi. Nik irabazi dut. Ez. Ai. Azeria dator. Berari galdetuko diogu. Hemen nago ni azeri bizkorra, hemen nago ni azeri argia. Hemen zaitugu azeri maitea, hemen zaitugu esan egia. Hemen nago ni azeri bizkorra, hemen nago ni azeri argia. Hemen zaitugu azeri maitea, hemen zaitugu esan egia. Atoz ona. Ia zuk duzun bizkortasun horrekin gauzatxo bat erabakitzen laguntzen diguzun. Venga. Benga, azkar hori. Tira. Alde gintzazu. Zuk esango diguzu bai. Ondo egindako gauzek, zer ordainketa merezi dute? Ze galdera. Eta nork erantzungo lioke galdera honi besterik gabe. Beste batzuek erantzun dute. Eta zuk azkar horrek, ez aldakizu erantzuten? Tira bat. Isilik egon berritu. Nik neure iritzia ez dut ematen gauza guztiak ondo jakin arte. Baldakizu ze gertatu den? Egon, ni neska mutilauekin konponduko naiz eta. Bai zera, neska mutil hauek ez dakite zer gertatu den hemen. Badakite. Ez dakite. Ez dakite. Baiet. Ia neska mutilok, zer gertatu da? Non zegoen sugea? Ari baten azpian. Zer esan dio sugeak Jacintori? Laguntzeko. Zer egin du Jacintok? Lagundu. Eta sugeak gero? Eta nik esaten dut, ondo egindako gauzek ordainketa ona merezi dutela. Eta nik esaten dut, ondo egindako gauzek ordainketa txarra merezi dutela. Eta nik esaten dut, ondo egindako gauzek ordainketa ona merezi dutela. Ordainketa txarra. Ordainketa ona. Txarra. Ona. Txarra. Ona. Ona. Ondo dago. Baina norain, zuri galdera batzu egin nahi dizkitzut. Zein harri azpitan zinen zu?
Harri handi honen azpian? Eta burua kanpoan altzen nuen. Bai, burua bai. Eta korputz osoa, harri azpian, Osoa? ederki, atoz ona. Jar zaitez lehen zeuden bezala nik ikusteko. Baina zertarako? Nik ikusteko. Eta orduan sugea lehen zegoen bezala jarri zen. Ba, begira, hola nengoen, hola! Ui. Nik uste apostua irabazten ari zarela. Eta harri handi hori zure gainean zegoela esaten alduzu, Bai, Hobe, bai irabaziko duzu. Ia gizon, ipinezazu harria zegoen bezala. eta orduan gizonak sugearen gainean harria ipini zuen. Honela altzeuden. Askoz gehiago estutzen ninduen. Hobe, zapaldu gehiago gizon. Hola? Bitin bat gehiago. Estutu gehiago gizona, estutu gehiago. Hola? Pizka bat gehiago. Estutu gehiago gizona. Bai, ai, hola zegoen. Ai, atera nazazu hemendik. Ai, atera. Ba hola bazeunden, Ai, hola jarraitu. Ez du asko merezitzu bezala da bilenak. Guazen! ai. Eta hor gelditu zen sugea, harriaren azpian. Eta hemen bukatzen da gure ipuina. Eta hala bazan, edo ez pasan, zar dedila kalabazan, eta atera dedila dedioko plazan.